Argiaren podcastak. Haupi, ziburuko azokatik ariko dira gaur nire bilagunak beste bilagun ederrekin. Ni ez nahi izan. Hemen nago. Marra espazio temporala are gehiago nazten da, noiz, nola, non, zergatik azaltzen hasten ba naiz, baina bueno, ez da ingarrantzitsu ere. Nork bere eskaparateak ditu, nork bere eskapadako ateak, nork bere espagetiak. Azken honek igual ez zeukan zentzurik. Batzuetan pentsatzen dut nire sasiegonkortasun mentalari eusteko mekanismoak ere, ez ote diren egun batez prezioa igo ondoren, aurreko bera mantentzera jetxi, baina 150-ko beherapena egin dutela dioten eskaparateetako kartelak bezalakoak. Uste dut ondo dagoela hori ere, autoengainu pixka bat, total. Ez fidatu dena den, ez lehen begiratuan behintzat, eskaparateetako gauzekin. Manikiak egoten dira hor kanpoan. Eta ez dut ezagutzen maniki baten laguna den inor. Gauza asko isiltzen dituzte ziur. Bate daki zergatik. Zaila da zer erakutsi erabakitzea. Eta are zailagoa zergatik. Nahiko arraroa da sarrera hau. Igual utzi egingo diot hitz egiteari. Ona hemen gure gaurko programa, gure eskaparatea, erakutsi nahi izan dizueguna. Denda ostea ikusi nahi zuenari aholku bat. Ez duzu ikusi nahi. Goazen zigurura. Kristo prestu bat bailitzan, asko bat dago elizlan. Hantxe da biatu, deboten ganantza, eta beste bat dela ematen duantza. Baina haren okoitzak, irudi burlantza, paternozerek gabe egin du arrantza. Amen. Bueno, aner han utzita hemen gaude bai, eta ongi etorri Bea eta Yolanda, eskerrik asko gure saioan izateagatik. Zer moduz zaudete, zer moduz sentitzen zarete emai gueltak? Eta, bai, oso ondo, bai, eskerrik asko zuek gonbidatzeagatik. Ba, entzun edo nabaritu ez zuen ontzat, ziburuko azokan gaude, eguerdian itxi egiten zutela eta erabaki dugu bertan grabatzea. Izerdi tanta batzuk ikusten baitu zuen normala da, sekulako beroa egiten duelako hemen, baina bueno, saiatuko gara berdin-berdin umore honez egoten. Badakizuen bezala, zuek akaso ezakizue, baina onatortzen den gonbidatu bakoitza bere Wikipediako orriaren bitartez aurkezten dugu. Zuek esango dugu zue, on edo kalte den hori zuentzat? Ba, laburra izanen da orduan. Bueno, gauza gutxi eginik, normalki Wikipedia horria luzeago, gauza gehiago egin eta luzeago izaten. Zurea luzea izanen da, segura eski? Bueno, igual berritu ingo dugu edo, igual laburtu ingo dugu edo, bueno. Horregatik ekartzen zaituztegu gero zuek, eh? Ondo azaldi zazuen benetan zer egiten duzuen eta zertan ari zareten. Bueno, agian gonbidatuak aurkezten hasi aurretik, pixka bat ziburuko azoka aurkeztuko dugu. Ziburuko azoka argiak baltsan elkartearekin batera osatzen duen bueno, azoka da, eta liburu eta disko azoka, bai, ikusten itzabiltzaten entzat. Eta, hau da, 5. edizioa, gaizki ez banago, bueno, gero ikusiko dugu, saiatuko gara, egon gara lehenago galderatxo batzuk egiten, bertan ibili den jendeari, eta, bueno, ikusiko dugu nola txertatzen dugun gero. Hortaz, sartu Wikipedia, e.punto. Wikipedia. A ber, Bea, nik daukat zure Wikipedia, non, mugikorrean, non begiratzen da Wikipedia, interneten. Aztu zait inprimatzea. Lehen aipatu zuzuk idatzetakoa dela, zure Wikipedia? Ba bai, Wikipediako kolaboratzailek, deitu ninduten egun batez, egin zutela olako zirriburu bat, eta galdetu ziaten osatzea. Eta geroztik, ba, erregularki egoiten naiz
pixkat eguneratzen datu batzuk taldatzen direlarik, bai? Ba, ez daki panik, eh? Porque kalitate neurketa bostetik dauka 2,76. Aprobatu. Horren garba da besti batzu egin. Erdia baino gehiago. Bueno, beha salaberri larre. Dona Martirin jaio zinen, irurogeta emeretziko apirilean. Beraz, baxe nafartarra zara. Bai. Eta idazlea. Hori, Nafarroa, no seke, ziketa, zure argazki bat. Eta gero jartzen du. Euskal Filologiako ikasketak egin zituen Baionako eta Bordeleko unibertsitateetan. Helduen euskalduntzearen alorrean lan egiten du eta euskara irakasle eta didaktikari gisa Iparraldeko AEK-an. Horrez gain, gustuz parte hartu izan du hainbeste ekimenetan. Hala nola, hainbat kultura elkarte, antzerki talde eta aldizkaritako kolaborazioetan. Argia aldizkarian. Apargia. Txalo. Eta Iparraldeko Hitza egunkarietan. Eta gero literaturari dagokionez dauzkazu hemen aurkezten ari zaren Mesfida zaitez, Txalapartarekin atera duzuna 2024an eta Baionak ez daki. Bai. Susarekin ateratakoa 2015an, hau da helduentzat ipuin bilduma bai. Bat. Eta gero bueno, beste gauza batzuk. Ados, eta Yolanda Arrieta Malas Etxebarria, Etxebarriakoa. Bai. Bizkaitarra, bera. Magisteritza ikasi zenuen Eskoriatzan, kuriosoa zaiz izatean Eskoriatzarra gara, hori datua. Eta gero baita antzerkia eta kultura eta gizarte antropologia ere. Jartzen du gauza bat, uste dut haserri aprobatera egingo dituzuna. Jartzen bueno. Du. Jarduerak, idazlea eta aur literatura idazlea. Ah, hori berria da. Hori, esaten nuen, zerbait torreko da aur literaturaren asuntuarekin, baina nuen olakorik ez dut entzun. Hau da, kalgu gara beste kategoria batekoak, ez da? Bai. Bueno, Wikipediako kolaboratzaile bihurtu beharko naiz, hori ere egin beharko. Hori zuzentzeko. Hori zuzentzeko, besteak beste, ez da? Hori ere egin beharko da. Ah, ba, no, hori irakurri gabe neukan, eh? Bai, jartzen du, jarduerak idazlea eta horretu datuako idazlea. Hortaz gain, idazteaz gain, ba, idazketa sortzailearei buruzko formazioak eman izan dituzula, baita ba, jendea literaturara hurbiltzeko saioak ere, ba, igual gurasoekin eta bar, itzultzaile ere ibili izan zara, beste hainbat lanen artean, ez horren beste, baina bueno, hori ere egin duzu. Eta oso importantea, argiarako ere idatzi zenuen 2009 arte Luparekin atala. Bai. Eta bueno, hainbat gauza jartzen ditu, baina esango nuke garrantzitsuena. Bai, nahiko. Eta gauza asko, baina ba, nahikoa. Nahiko. Kontutik bizi naiz. Bai. Eta horrekin ba dena sartzen da, eta kontutik bizi naiz, ba bizitzeari deramat horrekin, eta hor ja sartzen da, eta literatura egitea ez da bakarrik aurrentzat edo besten helduentzat egitea, dana da. Baina, bueno, hori hurrengora kutziko dugu. Vale, eta Wikipedia badakigu batzuetan ez dela norberak nahi bezain osatua izaten. Zer gaituko zeniokete zuen Wikipediari? Badago zerbait bertan egotea nahiko zenuketena? Edo gustora zabete dagoenarekin? Edo... Nik uste du denborarekin eta mehesilukela, mehesiluken ireak asteko ikutu bat gehiago ematea, baina negia da denbora hori ez dudala. Eta beti badak gehitzeko, baina beti dago betzeko, baina nik hor daukadana da hori borondatez egiten du jendeak. Bai, bai, bai. Borondatea ez da eskatzen. Horretik, izken nik borondatea ezin da eskatu. Orduan, hobetu daiteke? Ba, bai. Beti, dena. Baina igual, ba beste modu batera, edo igual borondatez egiten denari, igual beste leku batetik behiratu bertzaio eta hori errepaso bat eman. Ze, borondatea garrantzitsua da, baina borondatean utzi eta gainetik gehiago eskatu, ba hori ez zait dotorea. Gero zure gaiten duzuna, nik uste dut eskertu behar dela Wikipedian kolaboratzen duen jende hori guzia, biltzen dena, erabakitzen duena, zein diren falta diren fitxak, gehitu nahi dituztenak eta pasatzen dutenak denbora hortan, eta uste dut berdera eskertu egiten duten indar hori kultura eragileen eta beste gauzen ere ezakutarazteko. Bai, lan handia dago. Bai, Euskal Wikipedia gainera, bueno, indartzen ari den zera bada, eta lan pila bat egiten dute. Bai, eta kontuan hartuta dela belaunaldi askoren informazio iturri nagusia, ba, garrantzitsua da euskarazkoak daukan lantalde hori izatea. Bai. Nik sartuko nuke, igual, hezkuntza barruan eta aurrak eta gazteak ere horretan
jardun dezaten, ezta? Egin errepasatu. Unibertsitatean egoten dira programak. Bai. Nik egin nuen. Bai, guk ere egin nuen. Bai, iruditzen zait euskal honen barruan, ba gauza horiek ere egin behar diela eta iruditzen zait hori ere izan daitekeela eta ekinez ikasten da gainera. Eta orduan, bueno, ba bai. Edo euskaltegietan. Bai, edo euskaltegietan ariketa polita izan daiteke bai. Ikasaren zatere. Osatzea hori alde horiek, eta kolaboratzea pixkat proiektu horrekin, bai? Hizkuntzaz gain, bai, hizkuntza beti kulturarekin doalako, eta lehen D titulua eta B titulua zeudenean, eta euskaraz alfabetizatzen zan jendeak euskal kulturarekin, historia pixka batekin, eta egiten zuen, baina onja bihurtu da, bakarrik hizkuntza hutsa, baina yeah. Oso mekanikoa, oso robotikoa, pa, baina horrek ez du bermatzen gero euskal hiztunak eukiarren euskal kultur saleak edo euskal kultur, jakitunak dauzkagunik ez da, horregatik, euskararekin batera, joan daiteken, zea bat izan daiteke modu bat, bai. Jendea ezagutzeko, hortan dabilen gabiltzan jendea ere ezagutzeko. Oso ondo, bueno, Wikipedia alde batera utzita, espaikara Wikipediaz bakarrik hitz egitera etorri, esan bezala, Ziburuko azokan gaude, nik uste dut nahiko argi ikusten dela, Ziburuko azokan gaudela, eta hori, bioke aurkeztuko duzue, edo bueno, batek ja aurkeztu du eta besteak ez, zuen, bueno, mai bueltan dauzka zuen liburuak bertan azokan, ez? Zuk, Jolanda, amabietan aurkeztu duzu etxe bat norberarena, bai. Eta behazuk aurkeztuko duzu seiretan mesfida zaitez. Hori da. Bueno, zer moduz lan berriekin, zer moduz azoka. Izan duzu aukerarik azoka ikusteko, ze iruditu? Bai, nik goizuntan itzulia egin dut eta iduritu zait jendetsua eta giroaren aldetik ere biziki atsegina ezagunen artean, euskaldunen artean, ez agaiten den bezala, euskaldunen artean beti dena ongi pasatzen da, ez? Eta, bai, egun polita, betaurreko beltzekin etortzekoa gainera, ahi eguraldia, azkenean, eta, bai, beti atsegina da, bai idazleak eta bai irakurleak kurutzatzea horako leku batean, eta denborarekin, eta ukaitea hor ere, bai, eskaintza guziaren berri, ze batzutan gauzatzuk utxe egiten ditugu, ez dugu jakiten, nork, zer, beti atera duen, eta parada da hori eguneratzeko ere bai. Eta lapur diuntan nik uste dut beharrezkoak direla olako proiektuak, beraz eskertzekoa da, argiak eta baltsanek egiten duzuen lana. Euskarazko ekoizpenak bakarrik aurkezten dituen azoka bat izatea iparaldean gauza biziki ona da. Esklusibitate horren beharra ere badu nik uste euskal kulturak eta leio polita da. Bai. Bai, ni lehenengo zetorren naiz aurten eta oso ondo, gainera muga pasatzeaz bat atertu egin du eta hori seinale ontzat hartu dut. Eta egia esan, ba, irutu zaite oso txukun dagoela antolatuta, eskertu dute aurkezpenak ba, azokatik pixka eta parte esiago egotega, aspaldi honetan zaratarekin arazo handia daukat, eta hain guztu hitzarekin ari gara lanean, eta hitzez kontatzen ditugu, egin ditugun gauza guzti horiek, eta hori ba, zaratarekin egotea, ba, ez dut uste hori oso komenigarria denik, batzutan irutzen zait, asmo honez ari garela, baina gaur eguruaren kalterako. Eta orduan, ba, espazioak bereiztea oso ondo dago, nahiz da gero denak ertu egon, eta euskaraz berak esan duen bezala xe, euskaraz ari garenok ez ekoizleak bakarrik bitartekaria, jasotzaileak denok biltzea inoiz baino garrantzitsuagoa iruditzen zait. Egin beharra dago, gauza asko dagoelako, informazio asko dago, ez du dana barneratzen, orduan zarata bihurtzen da eta zarata horren barruan ba euskara txikia da eta askotan hainbeste informazioren artean ez dugu elkarren berri edukitzen eta batzuetan iruditzen zaigu gaina denoi, uste dut euskaraz bizi garenok bestela ere egongo da, baina euskaraz bizi garenok, ene, zetan ari gara edo, ene, euskara iristen, ene. Ai, ausetako, ez da? Bai, baina nolako tresnak dira ere bide bat heltzeko. Horretarako. Eta ikusten dut, ikusten idazle gisan ikasteko eskertzen dut. Ukaitea, hola, aukera, aurkezteko liburua, holako leku batean, izanen da tarte bat txinaduretan eta aritzeko eta jendearekin hitz egiteko, eta gero liburua aurkezteko ere behar duen tartearekin, ze hemen euskal kultura hitz egiten ari gira, benen kultura hitz egiten balima dugu, frantses kulturak dituen baliabide eta presentziak bizik importanteak dira,
Eta orduan informazio hori ere eraraztea jendeari, ba, untsa daukaitea parada batzu, bai. Hartzeko tarte hori eta aurkezteko ba, liburu bat. Horretara ninduan, bai, horretara ninduan. Ba, zara eta horren barruan, ba, irla txikitsu batzuk eta edo oasiak edo bakoitzak jarri, behar, inoiz baina beharrezkoa badiela, ematen du betan aurra egiten dugula eta asko egin duk euskaraz, baina oraindik ere, ba, ba, hau zain duen barra dago, eta orduan, olako gauzak, biltzea eta elkarri behar eukitzea eta aurkestea, eta ba, premiazkoa dira. Bait, ez dugu aipatu, baina azoka aurten inoez baino handiago etorri da ez, bost urte egin ditu aurten azokak eta pixkanaka plaza osoa konkistatu du, eta hori aurten irutxoko daude azoka bera, gero kanpoan dago zenatokia ba, musika emanaldiak eta bertso saioa eta egongo eta egon dira, eta gero pixka eta parte xeago, baina gertu, un metro baino gutxiagoko tartean dago beste karpa bat liburu aurkezpenak egongo dira bertan, eta hori, egonen zaretenok ba, koka dezazuen apur bat azoka bera. Bale, pixka bat gure saioaren gaira bueltatuta, ez dakit aurkeztu dugun, gaia bai aurkeztu dugu. Ez orain aurkeztu dugu. Bueno, izen buruan ikusi duzuen bezala, eta nerreka aurkezpenean ere ulertarazi duen bezala, erakusleioak izan da gaurko atalari jarri nahi izan diogun izen burua. Azoka jartzea kutregea iruditzen zitzaigun azokan grabatuko dugunez, bueno, grabatzen ari garen ez, hobeto esan da orduan, bueno, erakusleioak jarri genion horre daukan karga simbolikoa zere baliatzeko. Orduan, azkenean erakusleioa izan daiteke erakusleio oso garrantzitsu bat, ziburukoa bezalako azoka bat, eta horren baitan ez, aipatzea berriz ere zuek ekarri dizkigu zuen liburu berriak, ez, bakoitzak bana ekarri baituzue, eta nik idazle ez naizenez, mai honetako idazlea ez den bakarra naizenez, nahi nizuek egaldetu nola bizi duzuen hori, hainbeste denbora eskaini diozuen lan bat eskuartean izatea, amaituta izatea eta horrelako leku batera ekarri alizatea, ez? Nola pasatzen da norbera bere idazmaitik erakusleiora? Liburu bat ateratuz gero nire ustez zerbait bukatzen da eta leio bat esten da. Erakusleioan jartzen den momentutik liburua, egan nahi du ja fini dela, ez? Hori ukitzea. Eta beraz niretzat atxeden parte bat da, ez? Liburuak egiten duen bidea, hainitzetan luzea da, hilabeteak, asteak, idazten, zuzentzen, berrizartzen da hori dena. Eta behin paperezkoa da, ururen buru gero, eta behin ikusten duzularik hori badakizu fini dela, bukatu da. Eta odana hasten da, beste zerbait, ez dena gehiago hain pertsonala, ilakatzen dena kolektiboa, lanketa egiten da etxean bakarrik normalki, hor ja bilakatzen da zerbait denen artean partekatzen duguna, eta beste fase bat hasten da, eta atsegina da, ez dut eganen idaztea baino atseginagoa denik, badu bere lasaitasun puntua, idazteak nire kasuan behintzat ez duena, eta zerbait bukatu da. Zuentzat, irakurrentzat zerbait hasten da, eta guretzat zerbait bukatzen da. Nire kasuan hasteko ala da. Bai, bukatzen denen hori gainera, nahizat ere itxi egiten da hor, etapa bat, eta, bueno, ba, igual gainera idazten dugu, edo idazten dut behintzat, esan nahi bat topatzeko bizi duzun aldarte tentsio horri, ez da? Orduan, askotan idazteak argitu egiten du tentsio hori hitzak hartzerakoan, forma bat ematerakoan. Orduan jazta, esate oso, hau inda dago, hau ja ez da nirea, hau ja besteena da. Baina gero dago hor, baita ere, ba, liburu bai atera da, baina karo, hau gero azaldu egin behar da, laburtu egin behar da, lehen bat amati izan diot, niretzat okerrena da argazkiak ateratzea. Baina hori beste lan bat da, hori ez da idazlearen lan bat, hori da komunikazio. Baina idazlearen da ere, bai. Baina hori ere egin behar da, gaur egun dena egin behar da. Bai. Eta okerrena da, minututa erdian bideo baten laburtu liburua. Horrek luak entzen dit. Horrek izerdi larria sortzen dit. TikTokeko kulturan. Dios, eta bueno, hori da, orain niri hori gustatzen zait. Gustatzen zait. Bestela, ez dakit sekulan nun gelditu, eta hori da, erraten badia zu minutu bat, hori da, badakit minutu bat.
Boi, ez nio zordurik jartzen ez. Eiten dute, hortxe, baina, bueno, datorrela baita ere beste lan bat. Osa, gauza bat da, bukatzea lana, da liburu atera da. Goxuena niretzako, goxuena da, goxuena, da hori ja, igual, ba, eltzen denean postaria, paketea, kaja kartzen duenen da, kaja irekita, hogei liburu hor. Jos, jazta. Hori da, gero beste sormen lan bat hasten da ez, oda nire kasuan bentzatala izan zen, liburu argitaratu eta gero beste sormen lan bat zure liburuaren kin, zet diskursorekin joango zaren erabakitzeko. Garo, kontzeptualizatu inberduzu, oraindik kontzeptualizatu gabeko gauza bat. Zeran esplikatuko duenik hau, diskursoa esaten dio, diskursoa asmatu behar duzu, konbila artean, baina bai, kontzeptu bihurtu behar da, hain justu nik ez dudana egin kontzeptu egin nahi, ze, nik ez du kontzeptua izatea nahi, baina gero kontzeptu bihurtu behar duzu, orduan, estilo ariketak egiteko gauza ona da. Ze, gero, esplikatu behar duzuna, labur, denek ulertzeko moduan, kontzeptu ere izen behar du, orduan, bueno, ba, ariketak ez dira amaitzen. Ez dira amaitzen. Baina hori horrela da, eta ez dago besterik. Hori horrela da, eta egiten da, eta batzutan, bueno, bakar bezala, zapatu desberdin bat pasatzeko aukera ematen dizut, hori ere ona da. Parkatuko didazu, Baina... bueno, nahiko nuke, bueno, nahiko nizueke eskatu, ez dakit minutuan edo minutu terdian, baina pixka bat zuen lan berrien berri ematea, pixka bat bueno, zer proposatzen duten zuen lanek edo zertara datu zen. Ez hasi? Elkarri begirak, etu gara inoke kusi espadu. Bai. Bueno, nik begala esango dut, dira. Ba, hundela, egun urte Virginia Woolfek esaten zuen, aldarrikatzen zuen gela bat norberarena, eta egun urte hauetan, ba, bai, eta diruare, bai, aldarrikatzen zuen. Baina, bueno, egun urte hauetan, bai, lortu dugu, agian, Andrasko sortzaileok, idazleok, gela propioa, baina, bizitza iragazi egiten da, eta beti leku propio hori, denen onerako leku bihurtzen da, eta nik, ja, bai, zartzaroaren atarira, umezarora iritsi naizenari, ba, aldarrikatzen dute gela bat batzuetan ez dela nahiko eta etxe bat norberarena. Ya está. Gero txiste bat egingo dut. Nire aldetik beraz mesfida zaitez eleberrian, kontatu dut historia liburuetan eta berbada entseguetan eta analisia lan hoietan agertzen ez diren pertsonen historioa. Nahi nuen abiatu jende xume hoien bizitzatik eta hortik eraiki pixka bat hainbat jenderen ibilbidea izan den hori. Giroa borroka armatuaren giroa da, eta giro hortan jende ezberdinek, engaiamendu ezberdinak izanen dituzte, eta nahi nuen hoien historioak ondatu, baina ez ekintza handiak edo hori liburuetan eta bilduak diren hoietatik. Nahi nuen jende xeak ze sentitu duen zergatik egin dituen gauza batzuk edo zergatik ez dituen egin. Eta nahi nuen pixkat hori jogatu eta horiek erri labirira. Oso interesgarriak biak ere. Aizari komentatu dut justo lehen onantz gentozela zure liburuaren izenburua komentatzen Jolanda. Ikusi nuela, orain dela gutxi, sare sozialetan txiste bat esaten zuena, hain zuzen ere, honegatik asmatu dela polimaitasuna, ja alokairuak ezin direlako ez pertsona batean ez biren artean ordain. bueno, bai. Festari gabe. Bueno, eta, bueno, eskerrik asko, zuen minutu batiko TikTokegatik, baina hori eskaparate ezari garela kontuan izanik, a ber, askotan esaten den gauza bada, liburu bat ezin dela azalarekin epaitu, ez? Bueno, pertsonak ere ezin ditugula epaitu lehenengo, bueno, azalarekin. Baina, bueno, azala ez du beti idazleak aukeratzen eta are gutxiago egiten, ez? Orduan, bueno, izenburua, bai, izenburua idazleak aukeratzen du gehienetan pentsatu nahi dut. Zer adierazi nahi izaten duzu normalean zuen izenburuekin? Izenburuak irakurtzea nahikoa da liburuan ulertzeko edo bueno, liburu bat kokatzeko?
Ez, niri editoreak erantzidan titulua biziki importantea dela irakurleak, irakurle potentzialak liburua har dezan eskutan hasteko eta ukan dezan gogoa begiratzeko kontrazalean den aipamena eta hortik ba, lehen amu bat dela gero jendeak liburua agian irakur dezan. Ikusten dut tituluak denei impactatzen, denak impactatuak gira titulu batekin edo bestearekin, ez? Nik Jolandaren liburuaren titulua entzun dutarean, bere ala erreferentzia sartu dit, Virginia Woolfena, Gelarena, atori. Eta odan, seguraski batzuei piztuko diego goa, liburu horren bederen zenbait horri alde begiratzeko, ez? Titulua gero norberak hautatzen du, nik hautatu dut titulu hori, mesfida zaitez, labur biltzen duelako klima bat, liburu guzian agertzen dena, eta behin beno gehiagotan agertzen da ere mesfidatzea, nozio hori agertzen da, hainbat pertsonaiek aipaturik, beraz, hola agertu da. Astapen batean ez nuen, bat ere titulurik, eta idatzi dut titulurik gabe, eta gero bukaeran egia da, bukaerara buruz agertzen dela zerbait, obra bat finitzen delarik, ba, gauza batzuk evidenteagoak dira, eta hola agertu zitzaidan. Eta iduritu zitzaidan, pizten duela justu kuriositate hori ba, zertaz mesfiatu eta agian. Bederen kontra zararen hainu joanen dela irakurlea. Bai, bai, nire zatera garrantzitsua da izenburua eta ez da beti lehenengoan etortzen. Baina bai jartzen ditut batzuk. Eta lehenengoa zen etxe bat nire zartzaroari. Baina gero horrekin konturatu nintzen idatzi alak, esan nuen, jo, ba, gero jendeak pentsatuko du bakarrik zartzaroa, bakarrik hitz egin nahi duela, eta hori ere nuen nahi. Orduan gero etxe bat ere ibiliza, baina etxe bat ere zabalegia da. Eta gero apurka, etxe bat norberarena, esan nuen, ba, horrek erreferentzia egiten dio, ehun urte ez dira, baina, bueno, iaia ehun urteko erreferentzia dago, eta jokoa ematen du, ba, nik erabilen egituan ezaugarri desberdin horiek, ba, kombinatzeko. Eta argitaletxekoei bai galdetu nien eta ba adostu denok geunden ados ba hori izango zela etxe bat norberarena hori zela osatuena dena biltzen duena. Vale, eta galdera randometara sartu baino lehen eskaparatei erakusleioei buruz ari garen honetan esposizioa nola bizi duzue? Gustatzen zaizue, ez? Beti bat, labur erantzun zegero sakonduko dugu pixkatu. Bai, ados, bai. Ba, niri beti urduritasun puntu bat ematen dit, bai. Bai. Ni ja, orain ja, sartu nahi zen lez zartzaroen aurtzaroan, ba, ja, jarri dut ariketa moduan, aliketa lasaien egitea. Ados. Eta hori ere autu bat dala uste dut. Dena ikasten dugula, iruditzen zait, eta beraz dena desikasi, hori antropologian ikasi nuen lehenengo gauza izan zen. Bai, baina horrek ate asko zabaldu dit, eh? Eta gauza asko ikasten dugun bezala xe, libre izaten ikasten dugun bezala xe, ba, orain hain ikasten, bueno, aurkezpenetan lasai. Eta ez da pasatzen ezer. Eta beste ze jasotzen duten ez dago nire esku. Baina bai badago nire esku, sentitzen dudana alik eta argien esatea. Eta horretan zentratuko naiz. Horren, ariketa egiten dut horretarako. Sondo. Ba, galdera randometara pasako gara? Galdera erandoma. Bale, galdera randomak dira galdera batzuk aboleo prestatzen ditugunak eta erantzuten ditugunak aldenean azkar eta aldenean bagaiago sakonduta. Ados. Lehenengo egiten duguna beti da, hori, norbere bizitzako datu random bat, orduan. Jolanda, zure bizitzako datu random bat. Inok ez dakina? Bai, bueno, datu bat. Igerik eta gustatzen zaizula adibidez izan daiteke. Bai, baina ez dut azaitu nari jaten. Egokia. Ona. Guk prestatu dugun datua da gure izabaren pixukida izan zinela. Ah, baita ere. Eberarik ino nintzen dela 10 urte. Ona da. 40 urtean jarraitzea jendeen erreferentziak eukitzen. Pausatzen dizkiguzue galderak, baina badituzea aurretik erantzun batzuk, ezta? Hori da? Hau ebi hurria dira. Guk zuei buruzkoak ere erantzuten ditugu batzuetan. Ah, dos. Polita da, interesantea da. Eta bea, zure bizitzako datu randoma? Oso liburu gutxi dutala etxean. Ez ditu dela 50, ez direlako kabitzen apaletan. Eta nik zuri buruz beste da prestatu dut. Eske, gaur goizan izan da gainera, behari buruz zerbait, ez dakit zertan, sartu nahi zure Twitterera. Bai. Ta jartzen du, zure deskribapena da,
zarela ergatibologoa. Bai. Zer da hori? Ergatibologoa. Olako profiletan beti jendeak jartzen du olako biografia txiki bat eta gehien agerian eman nahi duen gauza hori eta luzaz egon da ezer eta egun batez ez dakit jarri nuen hori ze pasatzen nuelako denbora hainitz ba, nire lanean hasteko euskararekin ergatibuak zuzentzen eta bestalde euskararen gaiarekin bueltaka eta hori eta olako izengoiti iringarri moldean jarri nuen eta hor egon da. Oso goia, esan dut, esan den behar. Hombre, hori esan den behar da, bai, bai. Zer, ez dakienak kaltuko zer den hori, eta ja, betiko ikasiko du, hori dago euskaraz. Hori ja, tak, gatuko da, hene, hori menpera. Ergatiboa da, norken jartzen den, hori. Bai, hori da. Nigaro, jendeak ez daki ergatiboa zer den. Asko kazten dutena. Bai. Hombre. Bueno, nire daukat aipatzeko hori, grazia egin didala, behazuk euskal filologia ikasi izana, nik eta nerrek bezala, eta Yolanda, bueno, zuk magisteritza ikasten nuen, baina ondoren antropologia ere bai. Antzerkia erdian. Oianak bezala. Eta, bueno, guk antzerkia ere egiten dugu batzu. Horixe. Orduan, datu randomak. Papa, bale, beti egiten dugun beste galdera. Zein urtarorekin identifikatzen zarete? Ni negua. Neguan oso ongi pasatzen dut. Euria denean, hotza, eta hori aukera dut egoteko etxean, lasai, eta bitxia da, ze jendeak maite du, normalean egiten du, uda, ateratu, festak, hori. Eta niri gustatzen zait alderantziz egotea ba, momentu batzutan pausan. Eta neguko ahats, euritxu, edo igande euritxu horiek, ba nik berdin ongi pasten ditut. Nik berriz uda irteera, uda berri hasiera. Pinportak hasten direnean eta mimosa loratzen denean. Zaten dut, ai, eguzkia bidali dizkigu hemen hasiak konturatzeko badoa la negua. Ni argizalia naiz eta ni neguak argi eza gaizki ematen dut. Ordun ja udaberri hasierak beti ba ene. Gainera gero urteekin konturatu naiz goizean ibiltzen naizela. Ordun hasiera zalean naizela uste dut. Bai, goiztiarra. Gero ja udaberriak gero loratzen denen da hori ondo da, baina gero alergia etortzen zait. Ordun lio bada hori. Hori lio bada. Ez oraindik negua hor dago, baina ja pixka luzatzen hasten denean, mimosa hasten denean. Apirilean, ez? Ez, mimosa hasten da otsailean. Otsaila hasiera, otsailetik martxora bitarte hori, otsaila eta martxoa, eta martxoa da onena. Bale, ba, ados nago zuen erabakiekin. Bestela, ere, aguantatu inberko zu. Bai, ez da, bata berterik. Horoskopoko zezenu, zarete? Zezena. Zezena? Osa, amuriza bezala? Bai, nik karramarroa. Hori da, kanzer. Ez dago kanzer hemen, ez? Pena. Gugara libra, eta nire da libra. Oreka. Oreka. Oreka txua diago. Kriston oreka. Bale. Dendetara sartu aurretik, erakusleioak begiratzen dituzue? Bai, pixka bat. Jakiteko zer den, eta ze preziotan. Hori bai. Bai, nik asko. Lehenengo eta behin, orokorra, behira da, orokorra, betaurrekorik gabekoa. Politia, bestela gero lotxa ematen du. Bai, ba, gero. Ibili, eta etzaizula ezer gustatzen, edo gustatzen zaizuna dela presio ikaragietan, odan. Bada espada bai. Bai, nik ere beti begiratzen dut. Baita ere begiratzen dut nola inda dagoen. Ba, nola dagoen espazio hori antolatuta. Hori gustatzen zait. Eta dana batera, dana beteta badago, eta dara desordena dut, eta horraren aizkutu. Espada, ba, ez dakiz tornillo behar den, ez dakiz erre jartzeko, eta bakarrik hortxe dago. Bueno, bale, baina bestelan, ez, bai. Baina nire alderantziz, ez zaizkit gustatzen, oso ordenatuak diren saltegi horiek, badituztenak, jertxeak, koloreka, neugika, jarriak, hori beste estremo hori ere, uf. Ez, egon behar du, kontzeptu bat egon behar du, zerbait egon behar du. Horregatik, ba, izan behar du horrere bat amatzuk ikasten dute hori, eta horrere ez da bakarrik erropa jartzea, edo gai ez dugu zan zerena, ez da? Ez dugu zan zerena, ez da? Osa, gauzak egon daitezela kokatuta, eta leku horrek eukidezela esan nahi bat. Edo esan nahi bat egiteko, edo emateko asmoarekin ia egin da egon da edila, edo
hori antzeman behar dut. Oin, jertze urdinin baten bila banua, ba jertze urdinaren bila noa, eh? Nire gustatzen zaizkit, oso, bat datozenak barruan aurkituko duzunarekin. Hmm. Asko gustatzen zaizkit, bueno, ez da estetikoki, bueno, bai, estetikoki ere, bai. Gustatzen zaizkit, bazarretako erakusleioak. Bai, izaten direlako, nire ustez, erakusten dute oso ongi barruan zer dagoen, hau da, denetik. Bai. Gero egia da, barruan batzuetan agobiatu egiten naizela gauza asko daudelako, eta iruditzen zain dela niretzat, kolore eta erreferentzia gehiegi, bai. Baina gustatzen zaizkit. Hoxe. Hombre, leku berrituak ere derra dira, ikusten dana lehen zeixan dan, eta oin toke bat eman diotenak, eta oiek bakarrik ikusteak. Baina mantentzen dutenean kanpoko bai, izen bai, zarra. Eta, bai, izen zarra mantentzen dute, eta gero hor badago lako, bai, landuta dago, eta bueno, bai. Vale. A ber, ziburuko azokan salgai dagoen liburu bat. Gokin erantzun bat. Karo, ja, hori nik ez du pentsatu. Gotzon Barandiaranen galbaia poema liburua. Mesfia zaitez. Nik Inigo Astizen monogamoak. Eta nik, ez dakit nola daukan izena orain, baina Sarriren palindromoena. Ez dakit nola daitzen den. Baina, palindromo bat izango da, supongo. Bale, entsaladan. Sagarra eta frutak orokorrean, bai edo ez? Bai. Nik ez. Nik bai, baina asko gainera. Nik bai. Meloia edo sandia? Meloia. Bat arez, bizkina naiz. Meloia. Meloia. Azoka ala supermerkatua? Azoka, aukeran, baina gero denbora eskasagatik, bai. Supermerkatu. Bai, edo erdi bigedeko denda txikia. Batzuk bat daude, geratzen bai. Diren apurrak. Etxepeko denda, azkenen gorduan bai. Joten zara eta beti zabalik dauen hori eta... Afaria. Ba, azokatik gehiago dauka supermerkatutik baino, bai. Ez? Askotan, bai, askotan afaria konpontze dizurrek. Bai. Zuk? Ni azoka zalea naiz, baina supermerkatura joaten naiz. Ni azoka zalea teorian ere. Eta azokara, lehen orduan ala azken orduan? Lehen orduan... Ube. Hombre, eskera, azken orduan lehenago eta ube. Ez da ube, ez da nahiago, da zer egiten duzu? Ez ni goiz, bai, ni goiz. Nik ere nahiago goiz, baina joaten ez denean berandu. Bai, ni goiz, lehen zan dizu da teoria horrengatik. Ni arrazalde iluntzerako ja, hain nago beteta, hain daukat beteka da ondia, zaten du, bueno, ala, asko maiesa justet, danok. Baina ez hainbeste. Banoa, enago azarre, eh? Baina banoa. Eta ahi ez da. Horren ja, ez atera zin naiz, daulan ja ez da, inorez da azarretzen. Ez. Ni goizeko naiz, gauza guztietan. Ni arratsaleko. Horregatik, eskara azarretuko. Horrela, bion artean, bete iten du gazoka. Dena, behar dugu? Bai. Ederto, ba, bukatu dugu galdera laburren tarte hau. Dos. Eta orain, sakonduko dugu apur bat lehen espozizioaren gai horretan. Eta hitz egingo dugu gorputza jartzeaz eta plaza publikoaz. Orain dela gutxi irakurri dut Maria Zapata eta Karo Nobelak koordinatutako liburu bat txalapartak atera zuena gaztelaniaz posologia mikrodosis transfeministas para la salud edo lako zerbait posologia osasunerako mikrodosi transfeminista lako zerbait eta oso interesgarria batez ere antropologiatik eta bar eta hor dago Susana Mingel poetaren artikulu oso interesgarri bat idazkera poetikoari buruzkoa, eta idazkera poetikoak bizitzan ba, ze funtzio bete ditzaken azaltzen du. Eta, aipatzen du esaldi baten, esaten du, liburu baten argitalpena bestearen aurrean agertzeko modu bat da, non gorputza orrialdeen artean babesten den. Hau da, guk liburu bat idazten dugunean, oroar gorputza ez dugu jartzen, osea gure gorputza diluituago bezala agertzen da. Orduan liburu bat publikatzea bada, bueno, plaza publikoan agertzeko modu bat, baina bada, bueno, ezkutu batekin edo agertzea bezala. Badago kaunik ere infrentzua ere, ez, bueno, egiten dira errezitaldiak, egiten dira aurkezpenak, gaur ere hemen zaudete. Orduan idazle izateak ere badauka gorputza jartzearen hori eta liburu bat idaztea bada publikoki biluzteko modu bat ere. Hmm. Orduan, horri buruz, kontzeptu hauetatik abiatuta, horri buruz galdetu nahi genizuen. Ea, zuk aipatu duzu lehen Jolanda Argazkilarien kontu hau, zuk ere be aipatu duzu, zuk igual nahiago duzula motx azaltzea hori, baina bueno,
zer moduz dara mazue jende aurrean gorputza jartzearen kontu hau? Bueno, ikasi egiten da. Eta lehen pixkata ipatu dudan moduan nire kasuan bentsat ikasten nahi nizien gauza bada. Eta lehen gorputza, baina eske lehen ni gaztetan telefono hitz egiten ere gorritu egiten nintzen. Orduan, lotxa hortan beti dago bestea, besteak, norbera. Eta agertzea, ez agertzea, eta agian, bai bada literatura eta antzerkia ere bada. Ba, barruan bor dagoen hori esateko, baina zeharkako mozorrotuta bezala, ez da? Esaten duzu, bilusten zara, baina beti dago mozorro bat, eta liburu bat ere izan daiteke. Gertatzen da gero hori defendatzeko orduan, ba, bai zaudela zu, zeure hitzekin, zeure gorputzarekin, da gorputza esaten dena egia da, hor dago. Baina, iruditzen zait ikasi egiten dela, hori erronka modun hartuz, ni gero eta lasaiago hartzen dut. Eta neure buruari baimen hori ematen dion hasi naizenetik hobeto da eramat. Egia da gero biharamunean eta ajea ukitzen dudala. Eta ajea egia da dala gainera, bai. Ajea da gorputzean, zegatik nago hain nekatuta. Hori oraindik badaukat, Naiz da momentuan ondo eraman, papa eta gauean ere ametz asko egiten dut, hori gertatzen denean. Eta esnatu iten naiz, maiz, hau esan dut, bestea, badago oraindik hori. Baina, bueno, ikasten ari naizen gauza bada, eta momentu honetan adibidez oso lasain nago. Gorputza jartzearekin edo agertzearekin nire ustez hori beharrezkoa da gaurko egunean, ezin du idazle batek liburu bat atera eta ez liburuaren promozioarik egin. Nire ustez idazle biziki gutxik permititzen aldiote hori beren buruari. Beraz, behar eskoa den gauza bat da, gero egia da, gorputza jartzearena, nik gehiago ikusten dut diskurtso baten aurre lanketa bat behar dela. Zinda etorri, ni honat etorri naizen bezala gaur, ba, erantzunen dut, hola, galderen ahariari, nire ustez defendatzen duzularik lan bat, behar duzu prestegon erantzuteko galdera mota guziei. Kasu honetan are gehiago, ba, adibidez, niko kandidatu galdera batzu oso zorrotzak, nuzez tematika dela eta ere, torri dira galdera gehiago, eta orduan behar da zerbait prestatu. Zeren bestela hor fite galtzen altzira, edo jendeak egiten alditu kontra zentzuak, edo hasten alda ere, gertatzen dena, jendeak hainitzetan nahasten du idazlea eta pertsona. Kontatu duzun historioa eta zuk bizi izan duzun, edo zuk uste duzuna, edo... Hau da, liburuan, egia da zuk lehen erranduzu. Liburu bat idazten denean, eskutatzen gira gibelean, eta hori, neurri batean bainik senditzen dut, batzutan, horrein arte idatzi ditudan liburuetan, sentzazioa ukandut idazten nuedarik, oso urru nintzela, eta horretzela ezer nirea, ez nuela hor sartu, ez, distantzia hori atxiki nuela, eta kondatzen nuela fikzio bat, eta gero behin lana bukatzen delarik, eta irakurtzen duzularik dena, azken aldiko zola astetik buru, anitzetan agertzen da, wow, aba, ez naiz, hainbeste, ez dut nire burua ezabatu hainbeste, hainbat gauza gelditu dira, seguraski nire atza direnak. Gero egia da, promozio lan hori egin behar dela. Gero nire etzait desatxegina egiten, baina ez dut hain ongi pasatzen. Badira galdera, batzutan irakurleek berek ere badituzte galdera biziki zorrotzak. Ez dut aipatzen adibidez literaturaren adituak diren jende hoien galdera hiper zorrotzoiek. Biziki, norregan, nik adibidez ez dut literaturaren, teoriaren ezagupen hori, ez ditut adibidez arte ederrak ikasi, ez dut jakintza hori edo, nik ez dut gauza oso feelingetik egina den gauza bat da, eta hori batzutan galdetzen zaizulari kokatzea hola literatur teoria batzuen tartetik, etzira beti eroso, nik adibidez egin dituzune referentzia horiek batzuk ezagutzen dituen, baina beste batzuk ez. Eta, bueno, deserosotasun puntu bat sortzen aldu, hori dut egan nahi. Eta batzutan galdera batzu oso zorrotzak. Bai, biztan egoteak ematen du, baina badago beste alderdi bat, igual galderekin eta zailagoa da, baina
Adibidez, nik oso gustora egiten dut bestea, honekin etxe batekin daukadan ikusentzunezkoa, eta hor adibidez, ba, itz esana, jendearen aurrean, kontatzea, lortu dut hori gustora egitea. Eta hori ere jende aurrean egiteko gauza da. Orduan, badaude lekuak eta plaza desberdinak. Hori ere bada liburua promozionatzeko modu bat, baina hor egiten ari naiz. Irakurketa gozena, musikarekin, perurekin, akzioak. Hor adibidez, hor ja lortu dut hori gustura egitea, naiz da horrean lanketa bat egondan. Hori da, plazan egoteko modu bat, baina hor badago alako berriro ere, Enzan duan moduan, mozorro bat, ari zara kontatzen eta itzarekin jolasten, da isilunekin, eta nolabait, zuk kontrolatzen duzu, neiz da kontrolatu ez, baina bueno, bai badago olako zerbait. Zailena da elkarrizketak eta olakoak, elkarrizketak edo azaldu zure liburua, edo argazkia, edo zer uritzen zaizu ez dakiz zer da. Ai ama, bueno, ba hor, bertzulariok erengo dituzu olakoak, ba harinez orain ondo geratzeko moduko esaldia topatzen. Zuek ere behar dielako. Baina niri lankide batek, niri lanean eta elkarrizketak ematen niturarik, eta beti erreten ziaten kazetariak egiten mari maizu galdera bat, eta ez baduzu erantzun nahi, bazuk erantzun nahi duzuna. Baina niz nahi zeltzen hori egiterat. Uzten nahu pixkat... Deskolokatuta. Bai, ze hori izan daiteke atera bide bat, baina gero praktikan hori egitea, bai. Batez ere pertsonala den lan batekin, eta galdetzen dizuterarik hortaz eta erantzutea. Ez, baina erantzuna izan daiteke zurea, eta hori arazmatu behar da. Ezketan asmatu behar da, Dios. Den asmatu behar da. Da hori ere bai. Ni orain hori ari naiz lantzen. Eta topatzea esaldi horiek, bueno, esanguratsuak izan daitezkenak, baina ez dutenak izerdi larririk sortzen. Eta bain nirea da, zendu jarri dut esaldi hori, ez da gezurra, baina, bueno, ba, ez da ies egitea ere da, ez, baina lasai egotekoak. Da beste batzuetan gero, ba, itzein gu, eta kontatuko dizuet, eta zehaztuko dizuet dena, baina esan behar eskezai gustatzen esaldi hori, hori ere ezin dalako esan, edo ez dakit zerantzun hemen, bueno, ba, harinez lan zen, Ze bakit bertzolariok ere olako gauzak egiten dituzuela. Ba, gauza batzuk, beti ez dago, hor, ez da norberaren. Beti ez dago zer esanik. Beti ez dago, ze esana eta golpera gainera, momentuan gainera. Orduan, hori hartu duzuen gandik, bueno, nola jarraitu, ez da ondo geratzearera, jarraitu, etengabe, modu eroso, alik eta eroso batean. Baina, hau ere eskola da, hau ere ikastea da, sortzea. Eta gero dago, ez esaten ikastearen kontua berez, galdera bat egiten badizute, ba blokeatzen zaituena edo zeharkatzen zaituena nahiko zenukeena baino gehiago, edo nahiko zenukeen lekutik, esatea, ba eskerrik asko, baina hurrengo galdera egin izadazu, mesedez. Baina, nire bizipenetatik, niri duritzen zait, galderak ez direla, ez dut altxatu nahi polemika bat, baina galdera berak ez direla egiten gizonei eta emaztei. Eta nik batzutan, izan ditut galdera batzu eta pentsatu izan dut. Wow, ausarta. Galdera batzu, beste gizaz ez liratekenak eginen behar bada beste idazle batzuei edo partikulazki gizonei. Beraz, bada ere galderak nondik etortzen diren eta ze zama ekartzen duten haiekin eta batzutan galdera batzuk pixka zailak izaiten aldira entzuteko. Gero egiten da, liburu bat publikatzen duzularik nahi duzun lehen gauza da jendeak irakor dezan, nahi duzu jendeak iPad ezan, nahi duzu joan horren orkestera, pasatzen zira momentu batean egiten duzu, gero egia da, batzutan eskutatzeko gogo batzuk gaiten aldituzula bai. Edo ies egiteko. Galdera batzuk bihurria dira. Eta ikuskera batzuk ere, bai. Bai, galdera hau segatik endit, niri. Hau zen balitze, bai, honeko lakoak. Bai, galderak beti begiratu behar da nork, eta nori egiten dizkion ez da, bueno, ustut ez dela polemikoa esan duzuna beha ustut egia dela. Osa, adibide oso muturreko eta ja aspaldiko ja zera bat denbora pasaden ez, eta hemen egon zen ez, Danele Sarrugarteri erraiak ekin gertatu zetzaien honi ustez. Bueno, oso potentea izan zen, eta izan balitz Daniel Sarriugarte, ba, seguramente etzen ezer gertatuko. Eta, bueno, gauzak horrela dira, eta jazto. Eta, segun ze gorputz aukazun, eta ze gorputzekin agertzen zaren jendaurera, ba, elkarrizketa tzaileak permitituko du gauza bat edo beste bat egitea zurekin. Bai. Bale, ba, ondo baderitzo zue,
erakusteko benetan egon garela ziburuko azokan eta egon garela jendearekin hitz egiten, sartuko dugu orain bideo labur bat goizeko korte batzuena. Eskerrik asko gure kameraren aurrean jarretzareten guztiei, badakigu ez dela bat ere lan erraza. Kaixo, hemen gaude Ladix Arrosa Garairekin, bera da Baltxan elkarteko kidea eta azokaren antolakuntzaren parte dena, eta bueno, kaixo, zer moduz zaude, zer moduz doa azoka egun hau? Ba ongi, aztapenean motel pixka, teuriari bai zuen, baina guai eguzkiarekin jendea etortzen da, eta guztu bizitari kopuru edera badagola, giro ona, eta bikain, eta segizela egun oso haula. Bosgarren edizioa da aurtengoa eta urtez urte handitzen joan den azoka bat izan da. Ze balorazio orokor egiten duzu azken bost urteko ibilbide hauen onena? Uste dut bilakatu dela pixkanaka, hala, euskara hutsezko kulturaren itzordu berri bat, mugaz bi aldetako antolatzaileak, argitaletxeak, musikariak, artistak eta publikoa biltzen duena, eta hori deia positiboa da biziki guretzat. Eta gero hori da, zonbait egiten ez da olako arazorik, baina hemen bat, hemen bai egun oso bat, euskaraz gozoki, naturalki eta lasaiki bizitza, hori asko da. Eta entzineko urtetan lagun batzuek eskertu gaituzte, erranez, ba, behingoan, ziburun, Euskal Herrian senditu egin dira. Euskal Herri, Euskal Dunean, hotz. Zer da, etortzareten lehenbiziko aldia, edo etortzarete beste urte batzuetan ere? Enetzat lehenbiziko aldia bai. Eta zer ekarri duzue, zer daukazue mai bueltan? Hemen baituzu Mukuru kolektiboarekin ateratako disko batzu. Oso egazkinan diskoa, iso eta kezman, txosten batzu, klaksone batzu ere. Bueno, hemen gaude Tupust kolektiboko kideekin. Zer da, zuen lehenbiziko aldia hemen ziburuko azokan? Bai, lehenengo aldia hemen gaudenak, eta oso ondo oraingo oso harrera hona auki dugu. Zer da kartzu ezuek aurtengoan? Ba, aurten egin dugun komikia, duela hilabete pare bat, ez, hilabete bat atera genuen, eta bueno, gure azkeneko komikia da. Lehenengo saldu dugun produktua ez da Tupus bat izan, berria bat izan da, jakin dezazuen. Baina, bueno, oso ondo, elkar laguntzeko etorri da, eta bueno, Tupustak ere pixka bat saldu dira, pozik gaude, eta bueno, gerozta jende gehiago muitzen ari dela dirudi, eta bueno, ea gerozta gehiago muitzen den, da asko saltzen dugun. Oso ederra bideoa, eskerrik asko erreportera bikain horiei lan zikin hau egiteagatik. Eta, bueno, berez, soinu proba egin behar dute, urren gero arratsalean joko dutenek, eta orduan zai daude, astema dira, ba, entzongo dugu musika eta jazta, bale? Baina jarretu egingo dugu aprobaten. Prestatu dugu jolas bat, prestatu dugu Anerrek jolas. Por cierto, Aner, haupa, irabazi egingo duzu gaur. Honen azara, Aner. Anerrek txapelketako saioa dauka, horregatik ez da, etorri gaur. Hortaz, Anerrek prestatu ditu 8 esaldi, horietako bakoitzarenak dira bi, baina ezakigu bakoitzan horrena. Orduan ik egingo dut altuan irakurri esaldia eta saiatu beharko gara, bueno, esango dugu bakoitzak bere ustez gutako nork esana da esan edo idatzi ez dakit. Gutakoren batena. Norena den. Lehen aipatu dugu, ez, esaldi batzuk batzutan izaten direla, ba, hori, esaldi. Lehengo esaldia. Ez nekien handitan zer izango nintzen, baina nahi nuen beste zerbait. Ez nuen nire burua imaginatzen nire herrian bizitzen. Ez leku txara delako. Oso polita da. Baina beste gauza batzuk egin nahi nituen. Nire ustez Jolanda da. Nire ustez ere bai, baina zu edo ni ere izan gintezke. Bai, bada? Bai, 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 nire. Bai, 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 fijo. Bai, bai, fijo, da. Bai, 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 Jolanda. Bai, bai. Bigarrena. Nor naizen ez daukat bat ere argi. Ni. Nor da? Ni, izan daiteke ni, Aizea. Ai, moien esatan nire. Izan ninteken ni, tranquilamente. Nik sortuta daukadan pertsonaia publikoa bada pixka bat serioa, zuzena eta zorrotza. Horien naiz ni. Oiana. Biena. Seguramente. Bai. Iruditzen zait literatura kontsideratzen dela eliteko gauza bat balitz bezala. Eta ez da ala. Ni. Bea. Duela urte bete dola ez? Ezakitan bai, ipagaldeko hitza niñak itxirikurekin. Joe, gainera! Bai. Ni naiz gazte sortzaile bat
bizi dena bizitzen. Hori nahi. Ni nahi, segurazki. Nondik atrado hori? Hau oso nada, ez dakindu nara de baina oso nada. Emakumeek nik uste beti jaten dute pixka bat gehiago. Suposatzen dut dela kontestu zateratako esaldi bat izango dela jan, ba, informatu edo, baina emakumeek nik uste beti jaten dute pixka bat gehiago. Ena ez ni, hori xiko. Ni ere ez, ni ere ez. Ma ez dakit. Ni ere ez. Ba, bera sentitzen dut, zu zinen. Baina, suposatzen dut dela jan, ba, informazio, zera, de lanketa gehiago. Kontestu eba, no? Baina, hau, kontestu ze ateratako esaldiak dira. Hau nik uste nahiko garbi dagoela baitere. Ez dut tradizioarekin hautsi, baina nekatua naiz tradizioarekin. Ondo dago tradizioa, babesa delako, baina hortik askatu naiz. Hori neuk esan unien dela espaldi, baina hor matiz asko falta dira. Claro. baina trampa da. Ai, eski nizan, esaldi hoikin, eski zema gauza esan behar den, Batzutan egiten ditugu gauzak nahiko genituzkenak bezala. Bai. Eta egiak balire bezala ja. Bai. Baina ja esan baditu denbora pasatzen da eta momentuan. Bai. Oraingo aspaldikoa da hori, Bu. Argian iazten nuenekoa. Eta gero dago azken bat, neurea ze deskartez neurea da eta jartzen du arrazoia daukat. Badaukat. Ia ba, honekin amaituko dugu saioa, beti bezala argazkiak dauzkagu, Bea eta Jolandaren txikitako argazkiak, mobilen erakutsiko dizkizuegu zuei elkarrenak ze, ba, hemen baliabide eskasia, ai, begira ai, Bea, ola, osea, oso argazki ederra da. Oso ona da. Oso ona. Aber erakutsi Bea, pantalla. Erakutsi behar dut. Da, bueno, eske... Munduko argazki honena da. Beak aipatu zigun ez zituela argazki asko, ba eskerrak, ze hau bezalako bai dira bentzat, oso ona. Eta Jolandarena ere oso ona da, abera izan. Jarreko dugu pantailan, baina begira. Oso ederna. Hori da, haze moñoña, beak esan du eta bikainki deskribatua. Agertzen da Jolanda oso txikitan, urte beterekin edo, soineko batekin ez dakikugu kolorea zuri beltzan dagoelako eta urrezko lako domina batekin. Ez nire urrezko hori, hori iruruna zan, Hona amak, da bat emati eskatu zion amak, bakero argazki ateratzeko. Oso eleganteak zuen argazkiak, eskerrik asko bi hori argazkiengatik, etortzeagatik eta gorputza jartzeagatik hemen. Eskerrik asko zuei. Ez da beti dara za. Plazer bat zen, mire esker. Ondo pasatu dugu. Eta bueno, hauxe, ziburuko azokatik emateko geneukana, argia.eusen ikusitzakezue aurreko saioak eta baita gaurko saioa ere, eta datorren urtean ere etorri ziburuko azokara ezakietugu, baina azoka bintzat hemen egongo data. Eta gu ba, ikusiko gara gure platoan urrengoan, espero dut. Ale, aio. Agur. Agur.